Kaixo Raquel Pascual naiz, Tolosaldea eskolako informatikako irakaslea. 5. bidalketa honetan ikasleen lana ebidentziatu egingo dugu. Bideo honetan aztertuko dugu nola lagundu eta sustatzen dudan nire ikasleen kompetentzia digitalen garapenean. Bidalketa honetan azalduko dana dago Discomp Edu markoko 6. esparruarekin lotuta. Ikasleen gaitasun digitala sustatzea da kompetentzia hau. Lehenengo eta den informazioa bilatzeko jarduerak. Jarduera guztiak kokatuko dira sareko informatika sistema eta administrazioko zikloan, hardware oinarrien moduloan lehenengo mailan. Eta kasuz kasu erronkaren fase desberdin baten. Kasu honetan, lehenengo fasearen hasieran kokatzen dugu jarduera hau. Non prestakuntza beharrak identifikatuta dauzkagun hasieran eta ordun esaten zaie hitz horretikan ez ezagunak diren 3-4 kontzeptu aukeratzeko eta bilatzaile desberdinetan bilaketak eginda emaitzak apuntatu behar dituzte. Gauza bera egin behar dute, baina parametrok edo baldintza batzuk zehaztuz. Adibidez, hizkuntza, lizentzia, fitxategi mota edo dominioa. Eta aparte ere bai operadore logikoak erabiltzeko. Kombinazio desberdinetako emaitzak berriz apuntatu behar dituzte eta aztertu behar dituzte emaitzak. Denon artean, gero bilaketak egiteko praktika onak zehaztuko ditugu. Bigarren atazak daude lotuta jokabide arauekin. Berriz ere, kokatu egiten dugu maila berdinen, eta kasu honetan, erronkaren 4. fasearen hasieran ere bai. Ikaslei ematen diegu bi dokumentu, etiketa arauak eta komitako bineten egoera desberdinak agertzen diren dokumentu bat edo aurkezpen bat, eta talde txikitan hausnartu behar dute egoera bakoitzeko ze arauak ari diran betetzen eta zintzuk ez, eta beraien artean argudiatu. Gero, hausnarketa guzti horiek talde handian konpartituko ditugu eta hortikan praktika onak zehaztuko ditugu. 6. ataza honetan azaldu behar dugu nola bultzatzen dugu edukien sorrera. Berriz ere, informazio guztia hemen dago, eta jarduera ondorengoa da. Jarduera hau ez dago kokatuta fase konkretu baten, zeren eta azkenian fase bakoitzaren amaieran beti produktu bat entregatu behar dute. Hortaz aparte prestakuntza fasean ere bai, informazioa barneratzeko eskatuko diegu batzutan dokumentu bat egitea, bideo tutorial bat egitea, mapa mental bat egitea, infografia bat. Bai, eta informatikako ikaslek izan da, baita ere Moodleko ikastarok eta web orriak sortu behar dituzte. Atazen egingo dugu erabilpen kritikoari buruz, nola bultzatzen dugun erabilpen kritikoa. Orduan, kasu honetan, proposatutako jarduera 4. fasearen hasieran egingo dugu, eta ziberjazarpena aurrekusi antzeman ekidin eta salatzeko izango da. Horretarako rol joko bat proposatzen dugu, nun ikasle bakoitzari rol bat esleitzen zaio. Hemen daude rol desberdinak, eta gelako WhatsApp talde berri bat sortuko dugu, nun bakoitza antzestuko du emandako rola. Ordu erdi inguru rol jokoan ibiliostean mai inguru baten eseria eta ikasle bakoitzak rol jokoan izandako bizipenak azalduko ditu eta ziberjazarpen kasuetan nola jardun behar azalduz. Jarduera amaitzean ezinbestekoa da sortutako WhatsApp talde hau ezabatzea. Eta bukatzeko azkenengo jarduera arazoen ebazpena lantzeko izango da. Kasu honetan, lantzen dugun gaitasuna, evidentziak eta lorpen mailak hemen daude, tresna eta baliabideak hemen, eta
egingo dugun jarduera bederatzigarren fasean kokatzen da. Gela batean txoko desberdinak jarriko ditugu, nun txoko bakoitzean arazo desberdin bat aurkituko dute. Ikasle guztiak txoko guztietatik pasako dira eta hasieran emandako erregistro taulan zehaztuko dute zer, nola, zertarako eta denbora. Era honetan arazo desberdinei erantzuna ematen diote eta amaieran beraien artean ateratako ondorioak konpartituko dituzte. Hemen ez jarri, baina normalian gero baitaren matxurak konpontzeko diagrama bat egitea eskatzen zaie. Eta honekin bukatzen dugu bosgarren bidalketa honen bidearen azalpenak. Esker eta horrengo arte.